Kaixo, ongi etorri Arrobia Lanbide ikastolara. Gaurkoan software librea euskaraz 3.0 jardunaldietan parte hartutako ikasleen artean 10 pulgadetako Android tableta zozketatuko dugu. Aldez aurretik, eskerrak eman behar ditugu jardunaldietan parte hartu duzuen 1921 ikaslei. Aurten, 31 ikastetxetan ibili gara eta eskertzekoa da ere haiek egindako lana. Beraz, eskerrik asko guztioi. Zozketa honela egingo dugu. Ikastetxe bakoitzak zenbaki bat du, eta ikastetxe bakoitzeko ikasle bakoitzak ere zenbaki bat du. Zozketa egiteko, C programazio lenguaian idatzitako programa erabiliko dugu, zorizko zenbakiak lortzearren. Lehenengo ikastetxearena eta gero ikaslearena. Suerte ona guztioi. Atera dezagun beraz, ikastetxeari dagokiona. Horretarako bat sakatuko dugu. Programak zenbat ikastetxe dauden galdetzen du. Kasu honetan, 31 ikastetxetan egon garenez, 31 idatziko dugu. Programak zorizko zenbaki bat aterako du batetik 31era. Ikastetxe irabazlea 8 zenbakiduna da. Geroago ikusiko dugu ikastetxea zein den, pizkat misterioa mantentzearren. Ikasleari dagokion zenbakia lortzearren, 2 idatziko dugu. Programak zenbat ikasle dauden galdetzen du. Aurreko ikastetxeari dagokion ikasle kopurua 17 dela jakinik, 17 idatziko dugu. Programak zorizko zenbaki bat atera behar du batetik 17ra. Ikasle irabazlea 16garren zenbakiduna da. Beraz, labur bilduz, ikastetxe irabazlea 8 zenbakiduna da, eta ikasle irabazlea 16 zenbakiduna. Ikus dezagun zerrendan ikastetxe eta ikaslearen izena. Ikastetxea Bihotz Gaztea ikastola da, eta ikaslea Aitor Sarria Mentxaka. Zorionak Aitor, zurekin harremanetan lehenbailen jarriko gara, tableta hartzera etor zaitezen. Eskerrik asko denoi eta hurrengora arte. Ondo ibili.